Azken egunotan areagatu egin dira Arrigorriagako institutuan irakasle bati sexu erasoa egin izana egotzitako salaketak. Abenduaren hasieran hasi ziren denunziaz Euskal Herria kontuan salaketak pilatzen, ikasle eta ikasleoi moduan identifikatzen ziren erabiltzaile anonimoen eskutik. Institutuko ikasleoi baten testigantza jaso du Hamaika Telebistak. Nire gimnasioko irakasle izan zen DBH-ko lehen eta bigarren maila. Beti txiste eta komentario sozialak egiten zituen klasean, neski bideratuta jakina. Behin edo behin, aldageletara ere sartzen zen, aldatzen ginenean. Hurrengo klasera, azkar joan behar ginelako aitzakiarekin. Horregatik, egun baten berriro ditzarik ezartzea erabaki denuen. Neko zalapartea sortu zen klasean, eta esan ziguten ezin genuela dutxatzari utzi. Noan, txandak egitea erabaki genuen. Txandak eginda, burua txorrotaren espian sartu eta ilea guztitzea zen egiten genuena. Dutxatu ginera irudiz ezan. Gogoan dut, txistei barre egiten bazen nion, nota hona jartzen zizula. Eta bestaldetik, jarraitzen ez bazen nion, nota nabarmen jaizten zen. Mundu guztiak zegien hori gertatzen zela. Ikasleak, irakasleak eta guraso batzuk ere. Eta kesa jarri ziren aurren kontuak zirela esan zen. 25 urte baino gehiago daramatza praktika horiekin institutuan lanean. Nafarroan eta Araban moduan EAJak eta PSek osatzen duten Bizkaiko Foru Gobernuak akordioa lortu du EH Bildurekin 2025ko aurrekontuak onartzeko. Koalizio subiranistak aditzera manduenez abstenitu egingo da Bizkaiko aurrekontuen bozketan 33 milioi euroko proposamen sorta zabal baten truke. EH Bilduk aurreratu duenez hitzarmena bere lehentasunetan oinarritzen da. Etxebizitza, pertsonen zaintza, trantsizio ekosoziala eta mugikortasunean. Bihar egingo duten agerraldian akordioaren xehetasun gehiago emango dituzte, baina dagoeneko aurreratu dute akordioarekin pozik daudela. Kolpe Latza Eskirozko BSH-ko 650 langileentzat atzo iragarri zuen Alemaniako zuzendaritzak 2025ko ekainean lantokia ixteko asmoa duela. Xok handia langileen hitzetan, goizean langileak ez dira bertaratu eta batzordeko kideak bilduta egon dira goizeko 9:30 hurrengo pausoak erabakitzeko. Bilera tarte batean, Juanjo Hermoso de Mendoza batzorde buruak iragarri du bihar eguerdian elkarretaratzea egingo dutela eta larun batean manifestazioa eguerdeko 12etan BSH ez itxi Nafarroako industriaren alde lelopean. Arratsalde on guztioi, Eusko Jaurlaritzak adierazi du ez duela ezer berririk esateko etaren armagabetzeari buruzko polemikari dagokionez. Bakegileek atzo egin zituzten adierazpenei erantzunez, Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean ageri direla Jaurlaritzaren posizio eta jardunaren azalpena eta dokumentu horretan xehetasunez jaso dituztela Jaurlaritzak armagabetzean izandako parte hartzea eta balorazioa. Jaurlaritzak argi utzi du ez duela berririk gehitzeko etaren armagabetzearen inguruko eztabaidan. Bakegileek atzo egindako adierazpenei erantzunez, Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean Jaurlaritzaren posizioa eta jardunaren azalpena zehaztuta daudela. Asteroko ohiko agerraldian Ubarretxenak argi utzi du Jaurlaritzak bere garaian egin zuen txostena 120 orriko txosten bat dela prozesu guztiari buruzkoa. Ubarretxenaren hitzetan txosten hori publikoa da eta hortaz, Jaurlaritzak esateko zeukan dena esanda dago txosten horretan. Bakegileek, Jean Noel Etxeberri Txetxek Baionan egindako adierazpenen bidez adierazi zuten astelehenean Eusko Jaurlaritzak 2019an plazaratutako etaren armagabetzeaz eta desegiteaz egindako kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Orain, 5 urte geroago, bakegilek kontakizun propioa aurkeztu dute, helburu gisa hartuta 2017ko urtarriletik apirilera bitartean egiaz zer gertatu zen agerraraztea. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoei buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizuna eskaintzen du. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz zaiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu dutenez, Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari
eta horrez gain bakegien asmoi buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegientzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoyen zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoyenek agiria plazaratu zuten orduan, Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean bi aldeen arteko bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen, eta armagabetze garaian karguan zeuden Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute, eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik. Hori dela eta Noel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoyenek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegilek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. Bizkaian lortu dute 2025ko aurrekontuak aurrera irtetea bideratuko duen adostasuna, izan ere Aiota eta PSeko osaturiko foru gobernuak eta EH Bilduk akordioa itxe dute eta koalizio sobiranista abstenitu egingo da bozketan 93 milioi euroz osaturiko proposamen sorta zabal baten truke. Gobernuak EH Bildu eskaini diona izan da orduko erreferentzia ekonomikoren erdia. Beraz, Bizkaian ontzat joden erreferentzia hori, aurrekontuaren 1,6 inguruko erreferentzia ekonomiko hori, Eusko Jaurlaritzak ez du ontza jo, eta oso behetik kokatu da, erdira ere ez da iritsi. Ustez horrek demostratzen du, gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek ez duela borondatea real bat izan, EH Bildurekin akordio batea iristeko kasu honetan. Aurrekontuen aferarekin jarraiki, EH Bilduk azken asteetan izandako jarrera azaldu zuen atzo, Iruñean koalizio sobiranistako mahai politikoak egindako bileran. EH Bilduk 2025ko aurrekontuen inguruan azken asteetan planteatu duen jarrera eta balantze politikoa egin du gaur ospatu duen mahai politikoan. Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaileak adierazi duenez, EH Bildu euskal politikagintza aldatzera etorri den mugimendu politikoa da. Proposamen zehatza eta simplea aurkeztu zutela adierazi du alderdiko koordinatzaileak, garaiko erronkei aurre egiten diena. Euskal Herria Bilduk nazio ikuspegi batetik, bai Nafarroa garaian, bai Araban, bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, pentsatzen zuen errekurso finantziero guzti horiek gauza zehatzetan inbertitu behar zirela, erronkei aurre eginez eta herritarren interesei aurre eginez. Eta zehazki, etxebizitzan, zaintza osasungintzan, transizioko sozialean, langilegoaren bizi baldintzetan, SMIaren bidez, sartu behar zirela eta nunbait hor inbertitu behar zirela esaten genuen. EH Bildu balantza egiterakoan, balantza oso positiboa egiten du, egindako proposamenaz. Uste dugu euskal politikagintza aldatzearekin batera eztabaida zentratu egin dela. Ez dugu gogoratzen aurrekontuen inguruko eztabaida guztiak, baina esan dezakegu eztabaida honetan bederen agenda politikoan eta eztabaida agendan herri interesak egon direla, herriaren interesak agenda politikoan kokatuta eta eztabaida horren inguruan egin dugula. Politika publikoak mantentzaren eta indartzaren alde egin du EH Bilduk. Horretarako, etxebizitzaren auzia jarri du mahai gainean.
Izan ere, beste alderdienganako erantzunkizuna eskatu du, benetako erantzun positiboa eskatuz. Beraz, argi utzi dute proposamena hobetzen jarraituko dutela datorren urteari begira. Eneko Andueza izango da beste behin ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako alderdi sozialistako idazkari nagusia. Atzokoa zen hautagaitzak proposatzeko epearen azken eguna eta beste aukerarik aurkeztu ez zenez, PSeko etika batzordeak Andueza postuan berretsi du. 2021 geroztik izan da karguan Eneko Andueza. Memoria demokratikoari dagokionez Araban, Guardian hain zuzen ere, totem bat jarri dute 1956an faxistek bertan eraildako 3 pertsona gogoratzeko. Ekimena erakunde publikoek eta biktimen senitartekoek eraman dute aurrera. Euskal erakundeek eta biktimen senideek totem bat jarri dute Guardiatik 3 kilometrotara. 1956an esekutatutako 3 biktima erail zituzten tokian jarri dute memoriala hain zuzen. Juan Larreta Maisua, Antonio Bombín Hortelano, Fraide Francisco Tarra eta identifikatu gabeko gazte bat dira omendutako biktimak. Juan Larretak Trebianako alderdi sozialista sortu zuen eta Bigarren Errepublika aldarrikatu zuen herrian. Bonbinek kontzientzia izeneko zutabean, herriak ez duela ogia bakarrik eskatzen, baizik eta justizia, zientzia eta arrazoia ere eskatzen dituela argitaratu zuen. Eusko Jaurlaritzak Nafarroako gobernuarekin eta tokiko beste erakunde batzuekin lankidetzan totema jarri dute 3 pertsona horiek esekutatu zituzen tokian. Guardiatik Logroñora doan errepidean dago, tradizioaren bidea izenekoan, eta oroigarriak honela dio, demokraziaren eta giza eskubideen etsaiek toki honetan erailak 1936ko uztailaren 25ean. Ez ditzagun ahaztu. Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak gogora ekarri zituen estatuko areketan oraindik bizi diren milaka gazte anonimoak. Izan ere, haien bizitzak eta etorkizuneko ametsak zapuztuta geratu baitziren tokirik ez zuten aberriaren izenean. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle baten aurka hainbat sexu jazarpen akusazio plazaratu dira sare sozialetan. Hori dela eta atzoz geroztik ez dago ikaslei klaserik ematen. Ikastolen elkartea gainera biktimekiko elkartasuna adirazi zuen atzo ikasle eta ikasle ohi talde batek baina egoera aspaldidanik ezaguntzela ohartarazi zuen atzo denuntziaz Euskal Herria Instagram kontuan plazaratutako arbatean. Bilboko Urretxindorra ikastolako irakasle bat irakaskuntzatik baztertu dute hainbat ikaslek eraso matxistak salatu ostean. Hain zuzen, sexu jazarpenagatik salatu dute ikasle horiek sare sozialetan. Ikastolen elkarteak hartu du erabakia eta ohar bidez jakinarazi du emakumeen aurkako eraso eta jazarpenaren aurrean irmotasuna eta konpromisoa berresten dituela eta era berean laguntza eskaini die biktimei. Horretaz gain, ikastolen elkarteak argi utzi nahi izan du protokolo zehatz bat duela emakumeen aurkako eraso jazarpen edo indarkeriaren aurrean, eta ildo beretik, zilegitasun guztia eman die azken egunotan izan diren salaketei. Eta adirazi nahi izan du ez duela emakumeen aurkako erasorik, jazarpenik edo biolentzarik onartzen, ez da onartuko ere bere sareko ikastoletan. Horiek horrela, erasoa pairatu dutenei, beraiek hala nahi izatekotan behintzat, ongizate emozionalerako zein beharrezkoak diren prozeduretan laguntzeko baliabideak eskaini dizkie eta emakume horiekiko eta hoien familiekiko eta inguruekiko babesa eta hurbiltasuna agertu ditu. Urretxindorra ikastolako arbidez jakinarazi du salaketak agertu ziren lehenunetik, ikastolako komunitateko aginte organo guztiak aktibatu eta lanean jarri zirela. Kasuek merezi duten zorroztasunez eta diskrezioz. Familiei zein irakaslei egoeraren berri eman zitzaiela eta argitaratutako salaketak aintzat hartu dituztela, gaineratu dute. Zintzotasunetik eta erabateko diskreziotik ikas komunitateko edozein pertsonak, aurrekoak zein oraingoak, eduki dezaketen edozein testigantza jasotzeko prest dagoela, esan du Urretxindorra ikastolak. Bien bitartean ikasle hoiek 8 puntuko komunikatua argitaratu dute Instagramen eta besteak beste jakinarazi dute, behin eta berriro salatu zituztela abusuak eta ikastolak entzungor egin zuela.
Gaiarekin jarraiki, Arrigorriagako Institutuko Heziketa Fisikoko irakasle baten aurkako salaketak ere plazaratu dira azken orduotan. Ikasle ohi batek 11 telebistari jakinarazi dionaren arabera hezitzaileak 25 urte daramatza bertan lanean eta ikasle askok egoera ezagutaraziarren gertakariei garrantzia kendu izan zitzaien ume kontuak zirela esanez. Euskal Herriko ikastetxeetako irakasleen kontrako salaketak ugarituz doaz azken orduotan eta Urretxindorra ikastolakoari Arrigorriagako Institutuko Heziketa Fisikoko irakasle baten aurkakoak batu zaizkie. Institutu horretako ikasle ohi batekin jarri da harremanetan 11 telebista eta kontatu digu DBH-ko lehenengo eta bigarren mailan izan zela bere irakaslea 2000. Hamarkadaren hasieran. Gure gimnasioko irakasle izan zen DBH-ko lehen eta bigarren mailan. Beti txiste eta komentario sozialak egiten zituen klasean, neskei bideratuta jakina. Behin edo behin, aldageletara ere sartzen zen, aldatzen ginenean. Hurrengo klasera, azkar joan behar ginelako aitzakiarekin. Horregatik, egun baten berriro ditzarik ezartzea erabaki denuen. Nahiko zalaparta sortu zen klasean, eta esan ziguten ezin genuela dutxatari utzi. Orduan, txandak egitea erabaki genuen. Txandak eginda, burua txorrotaren azpian sartu eta hilea guztitzea zen egiten genuena. Dutxatu ginela irudiz ezan. Gogoan dut, txistei barre egiten bazenion, nota ona jartzen zizula. Eta bestaldetik, jarraitzen ez bazenion, nota nabarmen jaisten zen. Mundu guztiak zekien hori gertatzen zela. Ikasleak, irakasleak eta guraso batzuk ere. Eta kesa jarri ziren aurren kontuak zirela esan zen. 25 urte baino gehiago daramatza taktika horiekin institutuan lanean. 11 telebistak jakin ahal izan duenez, astelehen honetan arte behintzat klaseak ematen aritu izan da irakaslea eta zentroak barne ikerketa bat abiaraziko du. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailarekin harremanetan jartzen saiatu da 11 telebista, zenbait informazio egiaztatzeko helburuarekin, baina oraindik ez du erantzunik jaso. Dena den, zenbait hedabidek jakinarazi dute lakuak ikerketa abiatu duela. Arrigorriagako udalak bere aldetik zilegitasun osoa eman die azken egunotako salaketei eta erabateko gaitzespena adierazi du eraso eta jarrera matxisten aurka. Eta babes eta elkartasun osoa adierazi die erasoak pairatu dituzten emakumeei eta euren gertukoei. Ugaoko irakasle baten aurkako salaketak ere egin dituzte Denuntziaz Euskal Herria Instagrameko kontuan. Gasteizen udalak etxegabetze arriskuan dauden Gazatik iritsitako 5 familien alokairua ordainduko duela jakinarazi du. Familia hauek Espainiako gobernuaren diru laguntzari dira jasotzen etxebizitza gastuak ordaindu ahal izateko, baina soilik datorren abenduaren 31 arte. Hori dela eta urtarrilaren batetik aurrera Gasteizko udalak bere gain hartuko du alokairuen ordainketa. Gasteizko udalak urtarriletik ordainduko du duela urtebete hiriburura aberriratutako Gazako 5 familien alokairua. Azkenean gobernu zentralak urte hasieratik aurrera orain bizi diren alokairua ordaintzari uzten badio. Hala jakinarazi zion atzo Lutxo Rollero gizarte politiketako zinegotziak Jon Basabe ongi etorri errefuxiatuak plataformako bozeramaileari atzo egindako agerraldian Gasteizko udalari premiazko laguntza eskatzeko. Laguntza hau ez izatekotan, 5 familia horiek ez zuten alokairuko laguntzarik jasoko 2025ko urtarriletik aurrera Espainiako gobernuak laguntza emateari uzten badio. Ongi etorri errefuxiatuak plataformak behin-behineko irtenbidea ez ezik behin betiko konponbide bat eskatzen du. Izan ere alokairuen egungo egoera dela eta ezinezkoa izan baitzaile alokairu bat aurkitzea. Are gehiago, internet bidez etxe bizitza bat alokatzen saiatzen iruzurra ere egin diete familiei. Era berean, Maider Etxeberria alkateari eskatu diote gobernu zentralaren aurrean ostatuetako logelak ordaintzen dituen programa luzatzeko eskaria babestea. Eta ministerioak laguntzak luzatzen ez baditu, Gasteizko udalari eskatzen diote irtenbide bat eskaini dezala bere baliabideekin edo Eusko Jaurlaritzaren alokabiderekin lankidetzan. Indarkeria matxistari dagokionez 2007 salaketa jarri dira Hego Euskal Herrian, 2024ko azken hiruhilekoan, 2023ko hiruhileko berean baina 9% gehiago izanik.
Bizkaian aldundiaren zaintzapean zeuden 34 adingabekoek sexu askatasunen aurkako delituak salatu zituzten 2017 eta 2022 bitartean. Ekonomia arloan, Nafarroan eskirotzen duen lantegia itxiko duela jakinarazi die bertako langileei BSH enpresak, honek 655 pertsona kaleratzea suposatuko luke. BSH enpresako zuzendaritzak iragarri du eskirozko lantegia itxiko duela eta baliteke 655 langile kalean uztea. Alemaniako zuzendaritzak eman du albistea ohar baten bidez, 2025ko ekainean lantokia ixteko asmoa duela. Eskirozko lantokiak lehiakortasunik ez duela argudiatu du zuzendaritzak. Itxieraren mehatxua lantokiak buru gainean zuen pasaden urtetik hona, baina sorpresaz harrapatu ditu langileak. 2015 urtetik honat, 150% jaitsi da produkzioa. BSHek Turkian eta Polonian dituen lantegietara bideratu dituelako bere produkzioaren zatirik handiena. Aurtengo martxoan, egoera konpontzeko plan bat eskatu zuten. Horretarako, alderdi politikoekin eta Nafarroko gobernuarekin bildu ziren, eta ekainean parlamentuan ere izan ziren. Eskirozko plantan nagusiki hozkailuak eta ontzi garbigailuak ekoizten dituzte. Bero ponpak egiteko atal bat ere badute. Enpresa batzordeak aitortu du albistea oso kolpe gogorra izan dela, eta gogoratu du lantaldearen batez besteko adina 50 urtekoa dela. Izan ere, duela gutxi sinatu zuten azkenengo lan hitzarmena. Ela sindikatua BSH eskiroz ixtearen aurka agertu da, eta enplegua bermatzeko industria plan bat eskatu die enpresari eta foru gobernuari. Elak salatu du multinazionalak 700 pertsona langabezian utzi nahi dituela, 2023an 60 milioko irabaziak izan dituen arren. Nafarroko gobernua ustekabean harrapatu du ere multinazionalaren iragarpenak, Maria Txibite lehendakariak adierazi duenez. 6 hilabeteko kontsultaldia ireki dutela jakinarazi diete hala. BSHren manerak ez zaizkio gustatu presidenteari. Hortaz, argi utzi dute haiekin kontaktuan jarriko direla, beti ere langileak izango direla haien lehentasuna. Nazioartean, Sirian duela astebete eskas gertaturiko botere aldaketan hainbat eguneratze gertatu dira. Alde batetik, Bashar al-Assad presidente ohiak eskutitza kaleratu du aldez aurretik herrialdetik alde egitea aurreikusi ez zuela baieztatzeko. Bestalde Europar Batasunak ordezkari bat bidali du Siriara trantsizioa bide zuzenetik doala ziurtatzeko.
Besterik ez gure aldetik, euskarazko informazio gehiagorako badakizue sartu gure webgune edo sare sozialetan. Arratsalde ona pasa. Ezaguna daukazu antza